Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango dugu Imanol Pascual, Nafarroako ELA sindikatuko koordinatzailea. Orain besterik gabe, has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Goiko zatian, Torresek osasuna lehenengo mailan gelditzera hurbiltzen duela azpimarratzen du. Hala ere, albiste nagusia martxoaren 8ko berdintasunaren aldeko aldarria da. Horretaz gain, Nafarroak COVID-19ko 3 kasu berri erregistratu dituela jakinarazten du, eta jada 6 direla infektatuak. Bestalde, Arrimadas, Ciudadanoseko lehendakari aukeratua atera dela aipatzen du, bozken 67%. Eta bukatzeko, Turismo Sailak Iruñean 2017tik 351 apartamentu ilegal antzeman dituela ere jasotzen du gaurko Notiziasek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Goi partean, emakumeek kaleak hartu dituztela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez aldiz, osasunak aurrera pausu erraldoia eman duela nabarmentzen du, espainolen aurka 1-0 irabazi ondoren. Albiste nagusia, bestalde, Nafarroan 3 koronavirus kasu berri erregistratu direla da. Eta honen harira, Italiak egun batean 130 hildako baina gehiago izan dituela jakinarazten du. Horretaz gain, Xabierren egindako mezan 5.400 lagun bildu zirela jakinarazten du, eta hartzapezpikuak gazteei egin ziela dei. Bukatzeko, Nazarren mendizale batek 100 metroko erorketa jasan duela jasotzen du azal honek. Gararekin jarraituko dugu. Tarte handiena denoi eragiten digun olatu moreari eskaintzen dio. Horretaz gain, Hernanin ibilgailu bat Urumea ibaira erortzean 3 pertsona hil direla jakinarazten du. Eta koronavirusaren inguruan, aldez aurreko gaitzak zituzten 82, 88 eta 87 urteko 3 emakume hil direla nabarmentzen du. Eta Euskal Herrian jada 5 izan direla hildakoak. Bukatzeko, kirolei eskaintzen die tartea. Osasuna eta atletiken garaipenak aipatzen ditu. Saskibaloian, Bilbao Basketek 20. urteurrena bikain ospatu duela nabarmentzen du. Eta pilotan, Aimar eta Aranguranek finalerdietarako lehen puntua eskuratu dutela. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu orain. Albiste nagusiak, Euskal Herria Bilduk, PSNek eta Geroa Baik Lizarrako alkatearen kontra zentsura mozioa aurkeztu dutela dio. Horretaz gain, Iruñean borroka feministara milaka lagun batu zirela jasotzen du. Eta bukatzeko, Nafarroan 3 koronavirus kasu berri izan direla dio komunikabideak. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, asteleen goibela eta euritsua izango da ipar partean. Ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta giroa freskoa izango da. Hegoaldean ere haizeak zakar joko du eta temperatura baxuagoa izango da, baina zaparradak txikiak eta noizbehinkakoak izango dira han. Elurkota 1200 metro inguruan egongo da. Egunaren amaieran atertzera egingo du eta ostarteak agertuko dira. Haizeak indarra galdu egingo du eta hego mendebaldetik finkatuko da gero. Gauean elurkotak gora egingo du. Bihar asteartean giro eguzkitsuaz goza ahal izango dugu, udaberri sasoiko temperaturarekin. Goizean goiz, behe-lainoa sortuko da ohiko bailaretan, baina desegin ostean giro argia eta eguzkitsua izango dugu. Goizean, goi-hodeiek zuriska kolorea emango diote zeruari, baina ez dute garrantzizko ondoriorik ekarriko. Temperaturak nabarmen egingo du gora, eta egun sentia hotzagoa izango den arren, arratsaldearen hasieran temperatura 20 gradura gerturatuko da. Araban eta Nafarroan lekurik hotzenetan izotza egingo duenik ezin dugu baztertu. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1952ko martxoaren 9an John Cale, britaniar musikaria, The Velvet Underground taldekoa jaio zen. Egun berean, baina 1954an Bobby Sands, politiko eta ekintzaile britaniarra, jaio zen. 5 urte beranduago, 1959ko martxoaren 9an Barbie panpinaren lehen merkaturatzea izan zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1984an Charles Bukowski estatubatuar idazle eta poeta hil zen.
Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Nafarroako 104 herrik bat egin dute aurten klima eta energiaren alkatetza hitzarmenarekin, eta Antsoain izan da haietako bat. Mundu mailako ekimenak Nafarroan foru exekutiboak koordinatuta negutegi efektuko gasak murriztu eta aldaketa klimatikoari moldatzeko ikuspegia hartzea du jomugan. Horretaz gain, aurrekontu parte hartzaileetarako proposamenak aurkezteko epea martxoaren 16 arte dago zabalik Antsoainen. Aurrekontu parte hartzailearen bidez, herritarrek zehazten dute edo zehazten laguntzen dute baliabide publikoen zati bat zertarako erabili. Kasu honetan, 60.000 eurokoa. Udalerriaren kudeaketa publikoan ematen den herritarren parte hartze modu bat da. Herritarrek aukeratzen dituzten proposamenak ezarritako aurrekontu muga arte Antsoaingo udalaren 2021 baterako aurrekontuan sartuko dira. Beti ere, onartutako aurrekontuen prozedurek, onespenek eta momentuko araudiek aukera ematen badute. Gaia aldatuz eta agendara pasaz, ostiralean film emanaldia egonen da 8etan Antsoaingo antzokian, gorka, karapetorekin eta sarrera librearekin. Eskalatzaileak arkaitzean nola adierazten diren kontatzen du Orbailu dokumentalak. Jatorriaren bilaketaz, adiskidetasunaz eta mendiak sortzen duen laguntasunaz mintzo da. Piku Urrieiluko gailurra konkistatzeko egin beharreko ahalegina, ausardia eta errespetua erakusten dizkigu. Lekuaren jatorriak bertako jendea eta egiazkoaren araztasuna errespetatzen irakasten digu. Larunbatean bestalde, hilabetean behin ospatzen den Antsoainen kantuz egingo da 12etan Lapurbide plazatik hasita eta egun berean baina arratsaldeko 8etan eta antzokian Perdiendo el juicio antzezlana eskainiko dute gazte eta helduentzat 7 euroko sarrerarekin. Perdiendo el juicio sorkuntza originala eta tragikomedia musikal garaikidea da, sexu abusuen eta bortxaketen, epaiketen eta kondenen inguruan hausnartzen du. Genero ikuspuntua legeetan, formazio beharra, epaile matxistak, aurreiritziz beterik dauden galdeketak, biktimaren biktimizazioa, epaiketa sozial paraleloak, patriarkatua, hipokresia eta abar lantzen ditu. Gogo eta bilatzen du, eslogan eta esaldi eginetan erori gabe. Obra muntaia oportunista bihurez dadin, muntaia konprometitu baten ordez. Perdiendo el juicio, te diferentziaren azken apustua da bere borroka feminista partikularrean. Humorea, musika, amodioa, kabareta eta publikoarekin topaketa tresna gisa erabiltzen dituena. Igandean, nube txontxongilo ikuskizuna egongo da, 6etan 4 urtetik gorako aurrentzat eta 4 euroko sarrerarekin. Eta Antsoainekin bukatzeko, hilabete osoan zehar, Karitasen tailerrean egindako margoen erakusketa egonen da ikusgai gizarte etxean. Aranguren ibarrera pasako gara orain. Udaletik jakinarazi dutenez, zaharberritze tailerraren klaseak ostiral honetan hasiko dira berriz ere, ohiko ordutegian. Horretaz gain, ibaialde aldeko bizilagunen artean desadostasunak sortu dira etxebizitzen atzeko aldean ataripeak eraikitzearen ondorioz. Eta egoera hori arautzeko asmoz, udalak jarduketa horiek bermatuko dituen hirigintzako tramitazioa egingo du. Haien ustez, hobekuntza orokorra baita bizilagun guztientzat. Proposamena, karrerape edo ataripeak gehienez ere lur zatiaren zabalera osoan fatxadatik 4 metro linealeko sakonera okupatzekoa da. Horren arira, herritarren iradokizunak, iritziak eta kezkak udalaren webgunean eta bulegoetan aurkeztu ahal izango dira. Edo egoitza elektronikoan dagoen erregistro elektronikoaren bidez. Eta iradokizun horiek aurkezteko epea martxoaren 31an bukatuko da. Bestalde, Aranguren ibarreko irakurtzaletasuna sustatzeko kartel lehiaketa antolatu dute. Apirilaren 23ko liburuaren nazioarteko eguna jendartera zabaltzeko asmoz. Lehiaketaren inguruko informazioa eta oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta bukatzeko, larunbat honetan, udaberriko baratze ekologikoei buruzko tailerra eskainiko da, lurraren erabileraren inguruan ikasteko. Mutiloako baratzeetan izango da goizeko 10:00 ordu 1:30 eta gaur izango da izen emateko azken eguna.
Horretarako, telefono bidez egin beharko da inskripzioa, eta doainekoa izango da erroldatuentzat eta 10 euroko prezioa izanen du besteentzat. Orain Imanol Pascual dugu hemen gurekin, bera ELA sindikatuko koordinatzailea da Nafarroan. Kaixo, arratsalde on Imanol. Kaixo. Zer moduz? Ongi, oso ongi bai, eta eskertuta, gonbidapenarengatik berriro ere. Badakizugu hemen pozik hartzen zaituguna. Gami esker. Eta, etorri zara pixka bat, egitera Nafarroako gobernuko aurrekontuen balorazio bat, ez eskintzera? Bai, azkenean aurrekontuak, Nafarroako aurrekontuak onartu ziren otsailaren 27an, Nafarroako parlamentuak onartu zituen, eta behintzat ELAtik egiten dugun irakurketa, oso irakurketa kaskarra da, zeren gure ustez aurrekontu hauen edukia ez dira onak Nafarroako langileentzat. Eta nor babesten du edo, nori datorkio ongi aurrekontu? Bai, hor guretzat, kontuan izan behar dugu aurrekontu hauek lehenik eta behin erabat baldintzatutak daude austeritate politikarengatik. Austeritate politikak askotan esaten digute Bruselasetik edo Madriletik inposatzen dizkigutela, baina zoritxarrez Nafarroan austeritate politika hori adostutako politika bat da. Aurreko Nafar gobernuak adostu zuen Rajoyren gobernuarekin defizitaren helburua hurrengo urteetarako. 2018, 2019 eta 2020 urterako. Hori batetik eta bestetik baita ere badago beste kontua da itzen dena gastu zabaia, baita ere dago hori dela austeritate politikaren beste aldea, ez? Orduan Nafarroako aurrekontuak baldintzatuta daude bi faktoreengatik. Defizitaren helburua eta gastu zabaia. Eta guk salatu nahi duguna da hori politika horiek adostutako politikak direla. Eta honek zer suposatzen du langileriarentzat? Bai, aurrekontu hauek guk egiten dugun azterketa 20 orrialdeko txosten aurkeztu dugu eta horretan ikusten dugu zer gertatzen ari den bai osasungintzara bideratzen diren partidak, hezkuntzara bideratzen diren partidak, renta sozialara bideratzen diren partidak. Orduan, kontuan izan behar dugu aurrekontuak egiterako orduan pisu handia daukana da diru sarrerak. Hau da, Nafarroako gobernuak zer egiten du zergen bitartez. Eta Nafarroan ikusten dugun sistema fiskala, gure irakurketaren arabera, oso sistema fiskala txarra da. Batetik oso eskasa delako, aderatzen badugu Europar Batasunean zenbateko rekaudazioa egiten den zergen bidez, askoz ere altuago da Nafarroa ordez, orduan batetik oso eskasa da, bestetik bidegabea da, hau da, pisu fiskalak batez ere zergak ordaintzen ditugunak izaten gara langileak, eta hori gero eta gehiago gainera areagotzen ari da, lehen hori zenbat ordaintzen duten enpresak eta zenbat ordaintzen duten langileak, hori gero eta pisu gehiago dauka langileak, ez? Orduan hori baita ere bidegabea. Eta hirugarrenik, eta honekin lotuta baita ere, enpresari begira iruzur fiskala ahalbidetzen duten sistema daukagu. Nafarroan Europan baino ikuskaritza askoz ere eskasago daukagu, eta hori ahalbidetzen du enpresak fraude fiskala, iruzur fiskala hori aurrera eramatea. Orduan, zuek ze proposatuko zenuke edo ze eskatuko? Guk lehenik eta behin eskatuko genuke, lehendabiziko eskatu genuke neurri bat. Izango litzatekeela Nafarroa izatea Europan daukagun presio fiskal berdina. Eta azkenean saiatzen gara konparaketa hori egiten zeren askotan esaten digute maximalista garela edo eskatzen duguna dagoela tokiz kanpo eta guk zentzu errota esaten dugu, egin dezagun gauza bat, Europar Batasunean dagoen bataz bestekoarekin alderatuko gara. Eta hori lortuko bagenu, Nafarroan urtero 1.600 milioi euro gehiago jasoko luke administrazioak. Hori, zergen bidez lortuko genuke 1.600 milioi euro gehiago. Eta horren truke izango genituzke diru askoz ere gehiago bideratzeko zerbitzu publikoei. Eta zerbitzu publikoak indartzen ditugun heinean, langileon bizi baldintza eta bizi kalitatea hobetzen dugu.
Orduan, etorkizunerako erronka da pixka bat. Bai, gu argi daukagu, ez dugu lortuko aurrekontu aurrerakoiak, sistema fiskala ez badugu aldatzen. Aurreko Nafar gobernuak egin zuen aldaketa fiskala egia da norabide egokian zijoala, baina oso eskasa izan zen, esan batere ambiziosoa izan. Orduan, pixka bat hori aldendu zen, murriztu zen tarte hori enpresen eta langileen artean, baina oso eskasa izan zen. Orduan, etorkizuna begira eta behin eta horrez azpimarratu behar duguna, edo Nafarroan dagoen sistema fiskalari buelta ematen diogu, edo bestela, oraingo 2020 urteko aurrekontuak eta etorkizuneko aurrekontuak txarrak izango dira. Eta zentzu horretan, jakindaren Nafarroako sistema fiskala, hori eskasa dela eta bidegabea dela, oso larria izan zen PSN geroa bai eta Navarra Sumak hartu zuten erabaki fiskal. Nik esango nuke, legislatura honetan ikusi dugun neurri fiskal bakarra izan da zergen gaineko ondarea ezabatzea. Hori izan zen urte bukaera, baina aurreko Nafarroko Parlamentu osoko bilkuran, eta han erabaki zuten, eta hor bere bozkak batu zituen Navarra Suma, geroa bai eta PSN. Eta hor lortu zutena izan zen, horrekin egin zutena izan zen zerga hori enpresei kentzea. Orduan gu oso kritikoa gara, jakinda ere ze baldintzata gauden, justo hartzen duzun neurri fiskal bakarri izatea zerga hori enpresei kentzea. Eta bildu zarete Nafar gobernuko kideek? Bai, gu harreman normalizatua daukagu eta egia da lehen UPN Nafarroako gobernuan zegoenean, gurekin ez ziren bildu nahi, hori zorionez aurreko legealdian eta oraingoan mantentzen da, gu daukagu interlokuzioa zuzena Nafarroako gobernuarekin eta bere badakite zein den gure postura. Eta zein da haiek ematen dizueten erantzuna? Hor, lehen azaldu dut, ez? Pixka bat esaten dutena da, Europatik inposatzen digutela austeritate politika hori, eta gu hori esaten diguna da, ez ezkoa esaten digu, zeren neurri horiek adostuta gaude, eta gero askotan Europari buruz hitz egiten da, baina Europako Parlamentuan baita ere ordezkaritza daukate hemengo alderdiek, alderdi soziala, alderdi EAJ, Bildu, dene dauzkate orduan Nafarroako, Europan egiten diren hartzen diren erabakiak, erabaki politikoak dira, eta gero Nafarroan adostutakoak dela. Eta gero aurrekontu hauetan gertatu da gauza bat, aurreko legealdian pasatzen ezena da, Nafar gobernu honek ez dauka gehiengo absolutua parlamentuan. Horretarako behar ditu apoioak bilatzea, ez? Aurrekontuak onartzeko beste alderdi baten babesa jaso behar dute. Eta jaso dute babesa Bildurena izan da. Eta hor iritsi ziren akordio batetara Bildu eta Nafarroako gobernua, eta akordio horren ondorioz aurrekontuak onartu dira. Eta gu baita ere oso kritikoa gara akordio horrekin, Bildu eta Nafarroako gobernuaren arteko akordio horrekin, zeren aurrekontuak iaia berdin mantendu dira. Lortu dena izan da gastu sabaia bakarrik 0,4an igotzea, eta hori guk esaten genuen Nafar gobernuko proposamena, aurrekontuen proposamena, ezen aurrerakoia, eta zoritxarrez Bilduren akordioa eta gero iaia puntu berdinean gaude, eta guk esaten duguna da aurrekontu antisozialak onartu direla Nafarroako Parlamentuan. Eta honek ondorioak izango ditu? Bai, ondorioak izango ditu, hori zen, azkenean aurrekontuak egiten da urte osoko gastua ezartzen da aurrekontuetan, orduan erabat baldintzatzen duia, osasun bideratuko den dirua edo gizarte sozialara, etxe bizitzako politiketara, eta orduan erabat baldintzatzen du. Eta gainera, guretzat ere gogorra izan da akordio hau, Bildu eta Nafarroako gobernuaren arteko akordio hau, eman zelako guk egindako greba orokorra, baina aurreko astean. Eta gure greban batez ere bi aldarrikapen saiatu gara lantzen, ez? Izan da gutxieneko soldata bat, 1.500 euroko gutxieneko soldata bat, eta bestetik gutxieneko pentsio bat 1.400 eurotan jarri duguna, ez? Eta greba horretik, baina 7 egun lehenago iristea akordio batetara, gainera akordioan aipatzen dira bi neurri horiek, jakindare ez dela inungo neurri loteslerik Nafarroako gobernuarentzat, ez du inungo konpromesurik hartzen. Orduan,
guzti hori kontuan izan da, guretzat oso balazio ezkorra egiten dugu akordio horri buruz. Eta, bueno, Nafarroko aurrekontuetaz gain, orain ere asko hitz egiten ari da koronavirusak Volkswagenean izan dezakeen. Bai, hor, gu koronavirusei buruz, ni pertsonaki nik ez daukat ez formakuntzarik edo ez daukat jakiterik zebilbide izango duen. Ez gu bai behakigu gertatzen ari da enpresetan eta batez ere Volkswagenen, ez? Eta preventiboki gaur bertan onartu behar da, uste dut hori publiko egin dutela ja, UGT eta komisiones babesa emango diote ere temporal bati Volkswagenen, ez? Eta gu horrekin ez gatoz bat, zeren azkenean oraingoan indarrean dagoen hitzarmen kolektiboa, Volkswageneko hitzarmen kolektiboa, ahalbidetzen du egoera horren aurrean, kriston malgutasuna daukaia enpresak, zoritxarrez, hitzarmen hori, malgutasun handia dauka eta enpresa horrekin jokatu litzateke gainean. Uste dugu Volkswagenek koiuntura hau aprobetxatu nahi duela, ere provisional bat onartzeko, eta azkenean ereak egiten duena da administrazioak betetzen dituela diru sarrera horiek, ez? Eta orduan gu kritikoa gara horrekin. Eta uste duzu badagoela beste alternatibaren? Bai, kasu honetan, Volkswageneko kasuan oso argi daukagu, guk aztertzen baldin badugu indarrean dagoen hitzarmen kolektiboa, hitzarmen kolektibo horik jasotzen ditu hainbat gertakarien aurrean erabili daitekeen malgutasun neurri oso zabalak, zabalegiak. Gu ez gara hitzarmen horren sinatzaileak, besteak beste, malgutasun neurri horiek muturrean eramazutelako, ez? Eta horregatik uste dugu, enpresak behar izan ez gero, neurriak hartu ditzazkela. Eta honek orduan ondorioak izango ditu, noski han lan egiten dute? Bai, horregatik ondorioak izango ditu, eta gero jakitun gara, Volkswagenen gertatzen dena, eragin handia daukala, proveedore guztientzako, ez? Eta hor Volkswagenerako lan egiten duten hainbat Iruñerriko batez ere enpresa asko, eragina izango dute ere provisional horren aurrean, ez? Orduan agian sortu daiteke... Bai, hori zalatzarik gabe, hor kate bat egongo da, bai ala bai. Orduan gu koronavirusen aurrean esaten duguna da, gu ez gara espertoak, gu sinistu behar dugu edo egon behar gara hori jakintza daukaten jendearen zain, eta gero hori bai, lan baldintzei buruz hori bai daukagu irizpidea, eta kasu honetan Volkswagenen badaukate hitzarmen kolektiboan behar dituzten hainbat neurri hartzeko aukera. Gainera, ere kontuan izan behar da, ez dakigula egoera hau horregatik, hori, den, ez dakigu ze gertatuko den. Ikusten ari gara orain Italian gertatzen ari dena, baita ere estatu frantsesa hainbat neurri hartzen ari ditu, eta auskalo hemendik aste betera edo gaur bertan neurri ezberdinak adostu daitezke, orduan horren pendiente egongo gara, hori esan duena, batetik ekspertoen zain, eta gero bai lan baldintzei eragina daukaten heinean, saiatuko gara gauzak bezain hobeki egitean langilei begira. Orduan hau ere da, orain etorriko den beste erronka bat? Bai, badirudi ez, hori mai gainean daukagu, eta antzematen dena da, gero eta gehiago hitz egingo dugula koronaviruseari buruz, eta orduan baita ere sindikatuaren barruan, saiatzen ari gara gure lan osasuneko arlotik, guzti hori kudeatzen, jakinda ez dela gai erraza, ez administrazioentzat eta ez da ere sindikatu batentzat, orduan bai, aleginak bertara bideratuko ditugu. Horrelako zerbait, gertatu izan da, noizbait? Ni behintzat ez dut bizi horrelako goza batean, sindikatuan egon da, orduan hori komentatzen dizuna. Azkenean ez dakigu zehazki zeren aurrean egongoaren hemendik aste betera, eta orduan sindikatuko lan osasun arloko kideak nik ikusten ditut, hori daukatela lan karga handia, hori gainera ezjakintasun horren aurrean, zeren gaur erabakitzen duzuna edo gaur erabaki dutena eta zuri baldintzatzen dizuna, igual gaur arratsaldean aldatzen da, orduan ezjakintasun horrek ere gauzak zailtzen ditu, baina, bueno, saiatu gero ere, nik uste dut guztiok daukagula ardura bat, eta ez dakit lasaitasuna transmititu behar dugun edo ez, baina behintzat alarmismo horretan ere
ez erortzea nik uste dut ere hori ekarpen badela, saiatuko gara gutxienez. Bueno, orduan pendiente egon beharko gara, Bai, hori da, bai, hori, pendiente eta ikusi beharko da, haber ze puntura arte erabaten diren gauzak. Eskerrik asko. Zuei. Manuel, beste behin, Vale. Venga, ba. Eta hurrengora arte. Venga, hurrengora arte, eskerrik asko. Orain bukatzeko errepasatu dezagun aste hontako agenda. Gaur hitzaldia egonen da 7:00 Arrotxapeako Zibiboxean Unas Floresen eskutik eta autoestima gure burua ezagutzetik maitatzera izenburuarekin. Bihar, bestalde, Trikua esnatu da liburuaren aurkezpena eginen da 7:30 Karrikirin, Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelekin. Asteazkenean, 7:00 Hitza solas ekintza eginen da Nafarroako liburutegian, Nerea Balda eta Garazi Arrularekin. Egun berean eta 7:00 ere, matematika eta literatura solasaldi musikatua egongo da Karrikirin, Irati Goikoetxea eta Leire Alonsorekin. Eta asteazkenean ere, baina 8:00, Irriziklo jardunaldiaren barruan, 40 urte eta aldapan beheraniek ikuskizuna eskainiko da antzerki eskolan 3 euroko sarreraren truke. Ostegunean, Utxune liburuaren aurkezpena egingo du Josune Ilundainek Katakraken arratsaldeko 7:00. Eta igandean, Ploi aurrentzako pelikula eta txokolate jatea egongo da 5:30 Euskaldunon biltokian. Eta 6:30 Aranguren Ibarreko auditorioan Zurginaren ipuina familientzako antzerkia 3 euroko sarreraren truke. Bukatzeko, egun berean ere eta 6:30 Oilar bat zure teilatuan antzerkia egongo da Artikako kulturetxean 4 euroko sarreraren truke. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, zein da zein taldearen Elefante txuria bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregoteagatik, eta bihar arte. Maitale zoriontsuak ikusi